Euskal presoen eskubideen aldeko urteroko manifestazio nazionala egiteko 4 egun falta diren honetan, ekimenaren arrazoiak azpimarratu eta mobilizazioaren garapenaren xehetasunak azaldu dituzte. Sareko bozeramaileek Joseba Azkarragak eta Begoatxak astearte honetan Bilboko La Bolsa eraikinean. Mobilizazioa arratsaldeko 5etan abiatuko da Bilboko La Casillatik. Urte berri on deizuela, Gabonetako geldialdiaren ostean ezkeirotzeko BSH lantegiko 655 beharginak lanera bueltatu dira gaur. Orduan, bilera batatiko emango dela, Nafarroko gobernua eta Espainiako gobernuaren industriakoa izango dela bilera manteniko da, baina maniarrak ez da dira etortzen, ez dakiz zentzu edo zeinko den bilera hortan. Larunbateko Iruñeko kontzertuaren azken akordea jo ostean, Zetak taldeko kideek hurrengo erronka ezagutarazi zuten. Iruñeko 2 emanaldietan Nafarroarena beter zuten leporaino, eta larunbatean bideo baten bidez eta Aztilen diskoaren mundu simbolikoa osatzen duten izakietako baten ahotsean, irailaren 6an Donostiako Ilumen ikuskizuna eskainiko dutela iragarri zuen Peio Reparazek. Hala ere, asmo hori labur geratu da, sarrera ia guztiak ordu gutxian saldu bai dituzte. Horren ondorioz, 2. eta 3. kontzertuak iragarri dituzte Ilunberako. Irailaren 6an hitzordu nagusiaren bezperan eta biharamunean izango dira hilaren 5ean eta 7ean. Gabon guztioi, datorren zapatuko mobilizaziorako 4 egun falta diren honetan prentsaurrekoa egin du gaur Sare Herritarrak Bilbon, adierazi dutenez giza eskubideen aldarria. Egingo duten mobilizazioan bertan izan da Xabi Alo. Larun baterako manifestazio nazionala deitu du Sare Herritarrak behin betiko lelopean. Hainbat izango dira pankarta eramango dutenak, besteak beste Rosa Rodero, Ane Muguruza, Emili Martin eta Martxelo Otamendi, festa eta aldarrikapena uztartu nahi dituzte eta horregatik kale animazioa egongo da eguerdian eta manifestazioa arrastiko 5etan. Irtengo da La Casillatik eta Bilboko udaletxera arte. Sare Herritarrak larun baterako deitu du urteroko manifestazio nazionala, behin betiko lelopean hainbat izango dira pankartaren atzean, izango direnak. Manifestazioaren aurretik pankarta bat egongo da, eta hauek izango dira pankarta eramango dutenak. Rosa Rodero, Ane Muguruza, Emil Martin, Martxelo Otamendi, Garazi Jatz, Arantza Aldezabal, Amaia Izko, Eba Ferreira, Patxi Bizkert, Jose Luis Elkono, Rafael Larretxea, Joseba Azkarraga eta ni neu, Begoatxa. Bilboko kaleak hartuko dituzte milaka pertsonek eta azpimarratu nahi izan dute ez dela izango aldarrikapen politiko bat. Mobilizazio hau presoen kolektibo baten eskubideen aldeko aldarria da. Haien eskubideak urratzen jarraitzen baitute. Giza eskubideen aldeko aldarria da. Horrela bakarrik uler daiteke, Sare bezalako elkarte batek, urtez urte, dozenaka 1000 pertsonak kalean bete eta bidegabekeriak gabeko bakea eskatzea. Euskal presoen eskubideak berriz aldarrikatzea eta indarkeriaren biktima guztiei zor zaien errespetu eskatzea izango dira egun honetan bidelagun. Behin betiko, bai, ordua da, konfrontazio eta sufrimenduaren hamarkadetako ondori guztiak zigilatzeko garaia da. Horiek horrela Sarek 500 voluntario inguru mobilizatuko ditu larun batean, La Casillatik udaletxera arteko bidea zaintzeko, besteak beste. Alderdi politikoek eta hainbat elkartek eta sindikatuk bat egingo dute manifestazioarekin eta EH Bilduk esaterako Arnaldo Otegi, Gorka Lejabarrieta, Peio Txandiano eta Laura Aznal bidaliko ditu Bilbora, eta era berean bizunketa nazionale jarri du martxan Sarek, euskal jendartari eskatzeko dirua euren lana egiten jarraitu alizateko. Hitzordua beraz, hurrengo larun batean, arratsaldeko 5etan, Bilboko La Casillatik.
Beste behin indarkeria matxistak aurpegirik gordin erakutsi du. Barakaldon 84 urteko emakume bat hil zuen semeak ostiralean. Euskal Herriko emakumeo mundu martxaren ekimenez hilketa matxista gaitzesteko elkarretaratzea egin dute gaur arratsaldeko 7etan indarkeria matxistak 2003tik Euskal Herrian hil duen 125. emakumea da. Urtarrilaren 3an Barakaldon bere ama hil zuen semea espetxera sartu dute. Ostiral arratsaldean Barakaldoko etxebizitza baten oihuak eta liskarrak entzuten zirela eta bertan pertsona bat hilda egon zitekela ohartarazi zioten EAEko poliziari. Poliziak bertan emakumea hilda aurkitu zuen eta indarkeria zantzuak zituen. Eusko Jaurlaritzako Segurtasun Sailak adierazi zuenez, gizonak indarkeria matxistagatik aurrekariak zituen, nahiz eta emakumeak ez zituen salaketarik jarri. Larunbatean Barakaldoko udalak emakunderekin batera elkarretaratzea egin zuen. Horretaz gain, Euskal Herriko emakumeon mundu martxa plataformak deituta, 5 elkarretaratze deitu ditu gaurko urtarrilaren 7irako Hego Euskal Herrian. Bilbon, Donostian, Gasteizen, Iruñean eta Barakaldon izanen dira. Eraso matxista salatu du eta honek ere gure gizartearen egitura patriarkala agerian uzten duela adierazi dute. Hilketak indarkeria matxistaren ondorio larriena direla ahaztu gabe, gogora ekarri dute matxismoak milaka aurpegi dituela. Ohar baten bidez, emakundek irmo gaitzetsi du emakumearen hilketa eta indarkeria matxistaren larritasuna eta egiturazko izaera gogoratu ditu. Era berean, herritarrei dei egin die deitzen diren protestetan parte hartzera. Beraz, ertzaintzaren hipotesi nagusia baieztatuko balitz, aurten Euskal Herrian gertatzen den lehenbiziko hilketa matxista litzateke. Sexu eraso bat ikertzen ari da ertzaintza, Eusko Jaurlaritzako Segurtasun Sailak igandean jakinarazitakoaren arabera, neska adingabe batek salaketa aurkeztu du abenduaren 26ko goizaldean eraso egin ziotela. Ordizian, polizia ustezko erasotzailea ikertzen ari da. Ertzaintzak sexu eraso baten ikerketa abiatu du. Abenduaren 26an Ordizian neska batek sexu eraso egin ziotela salatu zuen, eta ertzaintzak eginbideak ireki dizkio ustezko erasotzaileari. Bai neska, bai ustezko erasotzailea adingabea dira. Eusko Jaurlaritzako Segurtasun Sailak jakinarazi duenez, abenduaren 26ko goizaldean gertatu zen ezbeharra. Neska gazteak salaketa jarri zuen ertzaintzako agenteen aurrean. Testuinguru honetan poliziak eginbideak ireki ditu ustezko erasotzailearen aurka, sexu erasoagatik ikertu gisa. Hala berritaia emakumeen antolakunde sozialistak deituta, elkarretaratzea egin dute igande honetan erasoa salatzeko. Erasoa jaigiroan izan zen, eta itaiaren arabera ezinbestekoa jaigiroak erasoak areagotzeko eta normalizatzeko sortzen duen testuinguru hori seinalatzea. Gaineratu du eraso horiek inpunitate osoz gertatzen direla eta horien aurrean indarkeria matxistari aurre egin behar zaiola, egoera hauek normalizatu gabe. Hortaz antolatzera eta borrokatzera deitu dute. Elkarretaratzean Barakaldon jazutako urtengo aurreneko erailketa matxista ere salatu dute. Erailketak emakumeek egunerokotasuna bizi duten indarkeriaren espresio lazgarrienak direla iritzita. Ildo beretik 6 gizon atxilotu dituzte asteburuan Nafarroan eta beste bat Gasteizen indarkeria matxista gotzita. 7 gizonezko atxilotu dituzte guztira asteburuan indarkeria matxista egotzita. Nafarroan eta bestea Gasteizen. Nafarroan 4 gizonezko atxilotu dituzte genero indarkeria delitua egotzita, atxiloketa horietako 2 Iruñan egin dituzte, beste bat Kadreitan eta 4. Ameskoa Barrenan. Ez dituzte kasu horien inguruko xehetasun gehiago eman. Hori ez gain beste 2 gizon atxilotu dituzte sexu erasoengatik, lehenengo gizona Iruñan atxilotu dute, bere bikotekide ohiari sexu eraso egitea egotzita, bigarrena berriz Tuteran ukituak egitea leporatuta. Era berean Gasteizen 43 urteko gizonezko bat atxilotu dute larunbatean, bere bikotekideari kalean jotzea leporatuta. Gasteizko udaltzaingoak ezagutarazi duenez, larunbat gauean gertatu zen erasoa eta lekuko batzuek eman zioten abisua udaltzaingoari. Poliziek genero indarkeria egotzita antzeman zuten gizonezkoa.
Robert Irigoyen euskaltzale Larresoroarra hilda 80 urte bete berritan. Herri urratsen Lapurtarren Biltzarraren, Kanboko ikastolaren eta Hotelore elkartearen sortzailetako bat izan zen Irigoyen. Gaurtik aurrera, 12 urtetik berako 22.000 arabarrek garraio publikoa doan erabilia izango dute. Gasteizko tranbia eta lababus zerbitzuko autobusak erabiltzeko nahikoa izango dute bat txartel pertsonalizatu erakustea. Gasteizko garraio publikoa doan izango da 12 urtetik beherakoentzat. 22.000 haur arabarrek ez dute ordaindu beharko tranbian, alababus zerbitzuko autobusetan eta eskualdeko garraiobideetan ibiltzeko. Gasteizko autobusetan dagoeneko doan bidaiatzen dute. Euskotrenek Gasteizko tranbia kudeatzen duen konpainiak azaldu duenez, 12 urtetik beherakoek ez dute txartelik beharko doan bidaiatzeko, baina edozein tranbia agentek hala eskatuz gero, adina frogatu beharko dute. Otsailetik aurrera berriz, bat txartel pertsonalizatua balioskotu beharko dute, joan etorri bakoitza hasi aurretik. Gainerako bidaiariek bezala. Neurri hau Euskadiko garraio agintaritzak hartu zuen abenduaren 23an. Honekin batera, garraio publikoan 50% deskontuak mantentzea ere erabaki zuten. Bizkaian eta Gipuzkoan berriz, 12 urtetik beherakoek otsailera arte ezin izango dute doan bidaiatu. Hain zuzen, Bizkaiko garraio partzuergoak hartzen dituen erabaki guztiak 30 egunez jendaurrean jarri behar dira, herritarrek alegazioak aurkezteko aukera izan dezaten. Gipuzkoako garraioaren lurralde agintaritzak bere aldetik, 50% deskontuak ekainera arte mantenduko ditu. Aurrek nahita ez mugi gazte txartela izan beharko dute neurri hauez gozatzeko. Hasiera batean, txartela gidaiari erakutsi beharko diote, baina pizkanaka autobusak eta trenak egokitzen joango dira, doakotasuna automatikoki aplikatu ahal izateko. Etxe bizitzari heldu zegoaldean alokairu kontratuak berritzean haien prezioak ezingo dira 2,2 baino gehiago igo. Espainiako Estatistika Institutuak zehaztu du indize hori eta hilabetero aldatuko da. 2024an etxebizitza izan zen ardatz nagusietako bat ekonomia arloan eta badirudi horrela izango dela baita 2025an ere. Idealista atariak argitaratutako azken txostenaren arabera, azken urtean Hego Euskal Herriko lurralde guztietan igo dira etxebizitzen alokairuaren hileko errentak. Orotara 8% igo zen alokairuen prezioa eta metro kuadroaren balioa 12,5 eurokoa izan zen hilean. Honek 2,3ko igoera ekarri du hiruhilekoan eta 1,7koa hilean atariak erregistratutako gehieneko historikora eramanez. Datuak erkidegoaren arabera bereizita aurkezten dira txostenean eta bat egiten dute. Nafarroako zein Euskal Autonomia Erkidegoko datuek gehieneko historikoa gainditu dute. Zehazki, Euskal Autonomia Erkidegoan prezioa 9,9 igo zen iaz eta Nafarroan 6,6. Hiriburuetan ere antzeko joera izan da. Iruña izan zen hiriburu merkeena 11,2 euro metro kuadroko balioarekin eta Donostia garestiena 18 euro metro kuadroko balioarekin. Tartean kokatu ziren Bilbo 14,9 euro metro kuadroko balioarekin eta Gasteiz 11,9 euro metro kuadroko balioarekin. Orain urte hasi berritan Hego Euskal Herriko jabe eta maizter bat baino gehiago alokairu kontratuak berrituko dituzte. Alokairu kontratua berritzeak askotan prezioaren aldaketak hartzen du eta inflazio garai hauetan igoera bat izan ohi da. Dena den, urtarriletik aurrera alokairuaren prezioa gehienez 2,2 igoko da Espainiako Estatistika Institutuak lehendabiziko ezarritako etxebizitza alokairuentzako erreferentziazko indizearen arabera.
Indizeak izenpetutako kontratuei eragingo die eta gehiegizko igoerak saihestea du helburu. Hala ere, muga horrek ez du eraginik izango kontratua 2023ko maiatzaren 25 baino lehen sinatu bazen. Aurrerantzean ere Espainiako Estatistika Institutuak zehaztuko du alokairuak gehienez zenbat garestitu daitezkeen eta referentziazko indizea hiero kalkulatuko du. Horretarako urteko KPI-aren aldakuntza tasa azpiko inflazioarena eta bi tasen arteko batez besteko hartuko ditu kontuan. 2025ko urtarriari dagokion indizea 2024ko azaroko datuetatik abiatuta kalkulatu du Espainiako Estatistika Institutuak. Erreferentziazko indize berri hau etxebizitza legearen pean eragingo da soilik, hau da 2023ko maiatzaren 25etik aurrera sinatutako horiei. Lege hori baino lehen izenpetutako kontratuetan balizko egoerak KPI-aren arabera kalkulatuko dira. Hori kontuan hartuta, etxebizitzaren jabeak igoera aplikatu nahi badu 2,2ko tasa hori izango du muga. Hoi bezala, prezio aldaketak idatziz eta kontratuan jasotako epeak eta baldintzak errespetatuz jakinarazi beharko dizkio maizterrari. Braille sistemak 200 urte bete berritan kontsumo produktu eta ondasunek braille etiketatzea izango dute laster. Entzun. Braille sistemak 200 urte bete ditu eta laster kontsumo produktu eta ondasunetan erabiltzea ohikoa izango da. Hau da eskubide sozial, kontsumo eta agenda 2030 ministerioak izapidetzen duen errege dekretuaren proiektuaren helburua. Horrela, kontsumo produktuen etiketatze irisgarria arautuko da ikusmen desgaitasuna duten pertsonen babesa bermatzeko. Kontsumo orokorreko produktuetara aplikatuko da, haragiak, arrainak, arrautza, esnea, kafea eta kontserbak besteak beste. Era berean, potentzialki arriskutsuak izan daitezken hoiei, hala nola, higienearekin, ongarriekin, plagizidekin, itsasgarriekin, pizgailuekin eta pospolo edo gasbonbonekin lotutakoi. Etiketa inklusibo hauek braille alfabetoan eta QR sisteman egongo dira, eta oinarrizko informazioa izango dute, hau da, izena, izaera, iraungintze data eta alergenoak. Baina era berean beste datu batzuk ere agertu beharko dira, enpresa ekoizlearen izena eta helbidea, ekoizpen data eta behar bezala erabiltzeko jarraibideak. Pablo Bustindui kontsumo saileko arduradunak azpimarratu du ez dela onargarria ohiko eta beharrezko eguneroko jarduera bat ikusmen desgaitasuna duten pertsonen autonomia eta segurtasuna arriskuan jar ditzakeen zerbait bihurtzea. Braillea hitzuentzako irakurketa eta idazketa sistemak 6 puntu ditu oinarri, 74 kombinazioarekin letrak eta zenbakiak osatzeko, edozein hizkuntzatan idazteko, partiturak irakurtzeko edo sake partidak idazteko erabiltzen direnak. Luis Braillek asmatu zuen 1825 urtean, eta kulturarako, hezkuntzarako eta oro har, pertsona hitzuen eguneroko bizitzarako sarbidean mugarri izan zen. Langile bat hilda Gasteizen Alabes Baskoniaren egoitza eraikitzeko lanetan, aurten Euskal Herrian lanean hildako lehen langilea da. Urteko lehen lan istripu hilgarria izan da urtarrilaren 7an eraikuntza sektoreko lehen lan egunean. 51 urteko langile bat zendu da Gasteizko Salburu auzoan, hondea makina batek azpian harrapatuta. Istripua Alabes Baskoniaren etorkizuneko akademia eta erresidentzia izango diren lurretan eraikuntza lanetan zebilela gertatu da. Osalanek hartu du istripuaren ikerketaren ardura. Goizean jaso da istripua eta momentuan 2 langile zebiltzan lanean, bata hondea makinak idatzen eta bestea inguruan. Baskonia Alabes taldeak doluminak helarazi dizkie hildakoaren zenide lagun eta lankideei, eta adierazi du ertzaintza eta osalanen esku jarriko dela istripuaren inguruan ikertzen laguntzeko. Comisiones Obreras sindikatuak ohar batean jakinarazi du hildako langilea Excavaciones Mendiolarentzat ari zela lanean eta enpresa hori Construcciones Urrutia enpresak azpikontratatuta dagoela. Istripua Alabes Baskoniaren egoitza eraikitzeko oinarriak finkatzeko lanetan gertatu da. Enpresei eta administrazioari neurriak har ditzaten exigitu die sindikatuak berriro ere istripurik gerta ez dadin. Comisiones Obrerasek elkarretaratzera deitu du ostegunean 12etan Andramari Zuriaren plazan. Urteko lehen lan istripua izan da astearte honetakoa. Joan den astean elak ezagutarazi zuen zenbaketaren arabera gutxienez 75 langile hil ziren lan istripuz 2024an. 20 Bizkaian, 18 Gipuzkoan, 3 Araban eta 24 Nafarroan.
Egu berrietako eta urte zaharreko egun bereziak gogorrak izan dira BSH-ko 655 langileentzat. Egun horiek 6 hilabete barru euren enpresa itxiko den mehatxuarekin bizi izan baitituzte. Gaur goizean itzuli dira lanera eta eskirotzeko zuzendaritzak profesionaltasuna eskatu die. BSH-ko eskirotzeko langileak produkziora itzuli dira Gabonetako oporren ondoren. Ziurgabetasunean ekin diote berriro lanari, aldi baterako lan erregulazio espedientepean baitaude Alemaniako multinazionalak ez ustean itxiera iragarri zuenetik. Gaur goizean bildu da enpresa batzordea langileekin, eta ostiral honetan Maria Txibite presidentea eta Mikel Irujo eta Carmen Maezu kontseilariak buru dituen Nafarroko gobernuaren ordezkaritza bat lan ministerioaren egoitzan bilduko da Madrilen, baina ez dago baieztatuta Alemaniako BSH-ko ordezkariak bertan izango direnik. Orduan, bilera batiko emango dela, Nafarroko gobernua eta Espainiako gobernuaren industria doa guztiak zegoen dela bilera mantendu da, baina Alemania arrakaz badira etortzen, ez dakiz zentzu edo zeiko den bidea hortan. Normaltasunez lan egiteko eskatu die, baina multinazionalaren iragarpena kontuan hartuta hori ezinezkoa eta utopikoa dela nabarmendu du Sergio Yukar enpresa batzordeko kideak. Beraz, hilaren 10ean langileak Madrilen egonen dira, naiz eta ez duten zehaztu bileran parte hartuko duten edo ez. Merkealdien hasieran grebaguna dute gaurkoa Gipuzkoako ehungintza eta oinetako merkataritzan. Estatuko hitzarmena ez aplikatzea eskatu dute langileek 2023ko uztailean egin zuten lehen grebaguna eta astearte honetakoa 16. da. Gipuzkoako ehungintzaren eta oinetakoen sektoreko langileek 16. greba eguna egin dute lurraldeko hitzarmena defendatzeko. Beste behin ere langileak kalera atera dira patronalari arteri estatuko hitzarmena ez aplikatzeko exigitzeko. Hilaren 4 eta 7ko jardunaldien jarraipena zabala izan da, naiz eta Gabonetan eta merkealdietan kontratazio gora egin duen. Kate nagusien denda batzuk itxi dira grebaren ondorioz. Zara Home, H&M, Oixo, Tezenis, Intimissimi eta Maioraleko bidenda esaterako. Arte patronal berria ehungintzaren sektoreko marka handiek osatzen dute, ala nola Inditex, H&M, Mango, Tendan, Retail, Kiabi eta Primarkek. Bada honek ehungintzaren eta oinetakoen merkataritzako estatuko lehen hitzarmenaren negoziazioa bultzatu zuen 2023ko uztailean. Harrezkero eman negoziazio bilera egin dira, eta ELA sindikatuak eskatu du Euskal Herria hitzarmenetik kanpo uzteko, baina patronalak ez du ontzat ematen. Hego Euskal Herrian arte patronalaren estatuko hitzarmena aplikatuko balitz, ELA sindikatuaren arabera, antolaketa eta borroka sindikalari esker lortutako lamalditza jokoan egotaz gain, probintzia hitzarmenen negoziazioa bera ere arriskuan egongo litzateke. ELAk iragarri du mobilizazioekin jarraituko dutela, arte patronalak Euskal Herria estatuko hitzarmenetik kanpo utzi arte. Asteburuan Iruñean mitoaroa ikuskizuna arrakasta handi zoltzaratu eta Donostian irailaren 5erako eta 6erako iragarritako 2 kontzertuen sarrerak ordu gutxiren buruan saldu ostean, Zetak taldeak 3. kontzertu bat iragarri du Ilunben. Irailaren 7an igandearekin izango da eta sarrerak dagoeneko salgai daude. Donostiako Ilunbeko 6 plazan mitaroak 3 data izango dituela iragarri du Zetak taldeak. Irailaren 5erako eta 6erako sarrerak astearte honetan irten dira salmentara eta ordu gutxiren buruan agortu egin direla jakitera eman du antolakuntzak. 3. data bat iragarri du orduan taldeak. Irailaren 7an izango da gaueko 9:00. Txartelak salgai daude dagoeneko eta 60 euroko prezioa izango dute pistarako eta 55 eurokoa armaietarako. Interneten bidez sarrerak erosten saiatu den jende kopuru handia dela eta zenbait arazo tekniko egon direla eta ulermena eta pazientzia eskatu du Peio Reparazek Instagramen bidez. Bueno, barkatu, 1000 aldiz, ari gara lanean web orria ez erortzeko, eskaera kantitatea da astakeri bat, ez dugu horrelakorik sekula ikusi, hori ona da, polita da, baina aldi berean desesperantea da, guretzat eta zuetzat ere, kola luzeago eta lentuago bat jartzen behartu gaitu honek,
web horria ez erortzeko, ez da erori, zorionez, momentuz 15.000 lagunek lortu duteia euren sarrera, eta zer esan, ari garela dena ematen, alik eta hobekien kudeatzen saiatzeko hau, badakigu jendea desesperatuta dagoela, eta asko sentitzen dugu, baina oso zaila da gu bezalako lantelde batentzat movida hau kudeatzea. 30.000 lagun bildu zituen zetak urtarrilaren 3 eta 4 Nafarro Arenan eskainitako kontzertuetan. Euskararen aldeko aldarria hasieratik bukaerara izan zuten presente. Berezietan bereziak izan ziren Jagoba Arrasateren bertsoa eta Erramun Martikorena Salvadorren eriotzean abesten. Peio Reparazekin batera, zipoteroak, momotxorroak eta joaldunak ere izan ziren taula gainean. Donostian egingo diren emanaldiak hala ere ezberdinak izango direla aurreratu du taldeak. Oraingoan Euskal Herri osoko inauteriak biltzeko asmoa dute. Lapurdiko Kutilun, Abanto Zierbenako Hartza, Zuberoako Zamaltzain, Altsasuko Maskaritak, Lantzeko Mielotxin eta Ziripot, Lizarrako Palokia eta beste hainbatekin batera burutuko dituzte kontzertuak. De verdad, os animo además, no así en plan genérico, sino aek.eus. Oroitzapen den gerora, iesetan joan intzana. Raúl, Olurra. Beti guztia emanez, gure hizkuntzaren truke, euskera eta nafarroak, elkarren beharra dute, euskera eta nafarroak, elkarren beharra dute. Mila esker zuoi guztiei lingua navarrorumen abesten duen proiektu hau abestearren. Gora gutarrak, txalorik beroena, jendiak egurra, orain bai baietz. Kirolean, Euskal Pilota Federazioaren ofizialtasuna onartu du Nazioarteko Pilota Federazioak Iruñan egindako ohiko biltzarrean. Iruñako San Francisco plazaragoaz orain bertan kokatua dago DLC Kultur, Iruñeko musika talentua zabaltzeko kultur. Plataforma DLC Kultur irabazi asmorik gabeko elkartea da eta musika elektronikoari lotutako proiektuak sustatzen dituzte Iruñeko eszenako hainbat kolektiboren alderdi guztietan. Ander Elustondo kideak plataformaren nondik norakoak kontatu dizkigu. Adi.
gaurkoan Iruñeko kaleetatik murgildu gara tokiko talentua ezagutzeko. Iruñeko San Francisco plazan DLC Kultura aurkitzen da, Iruñeko musika talentua zabaltzeko kultur plataforma. DLC Kulturi ebazti asmorik gabeko elkartea da, eta musika elektronikoa lotutako proiektuak sustatzera bideratua dago, Iruñeko estenako hainbat kolektiboren alderdi guztietan. Elkartea 15 kideek osatzen dute eta gaur horietako batekin hitz egiteko aukera izan dugu, Ander Elustondorekin batik bat. Ander elkarteko kidea izateaz gain musikaria da. Elkarteak aurten urte bat beteko du eta Anderrek hastapenetara eraman gaitu. Ezagutzen ginen jende multzo bat geunden Iruñan musika jartzen eguna zehar, gauetan eta ez geneukan beste leku bat gu elkartzeko, ezagutzeko, gure artean harreman gehiago sortzeko eta horrela. Eta orduan pentsatu genuen punto encuentro bat bezala hau lokal hau hartzea eta jendea joan da etortzen, joan da gu ezagutzen eta egin ditugu ere Iruña herriko jendearen artean pixka bat sinergia, ezagutzen ez ziren jendea elkartu eta horrela eta proiektu berriak sortzen diren eta... Anderrek ondo kontatzen digunez, pandemia garaiak gogorrak izan ziren. Hala ere, haientzat guztiaren hasiera izan zen. Etxeko musikari bakoitzak streamingak egiten zituen 24 orduz. Eta horrek bultzatu zituen, elkar ezagutu baitzuten, eta iazko ekainean animatu ziren lokala lokatzera eta irratiarekin hastera. DLC Radio, DLC Kulturen jardueraren proiektu nagusia da. 30 musika eta kultur programa baino gehiagoko programazioarekin, irrati bat eskaintzen dute streaming eta diferituan 24 edukiarekin. Printzipioz hasi ginenean geunden gehiengoak musika elektronikoa egiten genuen, baino gero zaraizten musika estiloetara eta orain badago denetarik, badago rock jartzen duen jendea, kumbiak, musika latinoak, gero musika elektronikoa, badago denetarik eta ez gara izten ezertara. Anderrek proiektuan sinesten du. Iruñarentzat berritzailea baita. Europako beste hirietan ohikoagoa da horrelako lokalak ikustea. Kultura musikala garatuagoa baitago. Europan zerta horrela ere badaude horrelako gauza antzekoak, igual ez dira asoziazioak, agian badira taberna bat eta badaukare irratia edo badira dendak irratiarekin edo horrela. Eta ikusi genuenean lokale hau, daukanez plazara hor kabina jartzeko aukera genuenez, gustatu zitzaigun eta hartu genuen lokala. Momentu honetan irratiko proiektuan enfokatuta daude. Hala ere bestelako proiektuak dituzte eskuartean. Hala nola gerturatzen diren aurrentzako kurtsoak egitea edo festivaletan jotzea. Aurretik jada egin duten bezala. Datorren urteari begira deialdi bat irekiko dute, programan parte hartu nahi duten musikariek aukera izan dezaten. Haien artean duten harreman ona eta aurre iritzi eza goraipatu du Anderrek. Badago jendea egiten duena pintxada bat, bere musikarekin eta egiteu pintxada, baina gero badaude beste batzuk hitz egiten dutena, batzuk egite dute kirolari buruz, baina pixka bat humorearekin, pixka bat gauza absurdoak eta horrela hitz egin, eta tertulia bat bezalakoa. Gero badago jendea hitz egiten duena musikari buruz, eta bakarrikan jartzen ditu abestiak eta abesti horiei buruz hitz egiten du eta horrela, eta hori gehiengoa da musika jarri. Astelehenetik igandera saioak egiten dituzte, goizeko ordu batetan hasiz eta gehienez jota gaueko 9:00 amaituz. Haien webgunean zuzenean edo nahieran entzuteko aukera dute, baita YouTubeen eta Mixclouden ere. Irratian musika pitxatzeaz gain solasaldiak egiten dituzte. Aurrerantzean podcast moduko saioak aurre ikusten dituzte, dinamismo gehiago ematearren. Azkenean hau da plataforma bat, guztiok elkartzeko eta gero guztion artean alduguna egiteko eta gero eta jende gehiago baldin gaude, gauza berriak ere egiteko eta ez gaude itxita, orduan hori nahi duena, irekita gaude etortzeko eta hori. Beraz, argi geratu zaigu DLC Kulturrek etorkizun arrakastatsua izanen duela eta urtebete ere ez daraman arren, kultura bultzatzeko eta irakasteko gogoa duen talentu aldiko jendea dela. Aurten haien urteurrenaren arira zerbait berezia egitea aurre ikusten dute. Ikusgarritasun gehiago emateko eta jende gehiago proiektura batzeko.
Heldu gara albistegiaren amaierara, informazio gehiagorako badakizue 11aren webgunea eta sare sozialak kuskusatu. Ongi izan eta bihar arte.